Artista bizkaitarra. Bilbon 1853ko urtarrilaren 25ean jaio zen. Bigarren guda karlistaren ondorioz, 1863an bere senarrarekin Liverpoolera joan zen, eta bertan ekin zion argazkigintza jorratzeari. Bizkaira itzultzean argazki laborategia ezarri zuen, eta 1000 argazki baino gehiago landu zituen. Bere inguruko lagunak, ohiturak, jaiak, tradizioak eta bizibideak erretratatu zituen, gure herriaren iraganeko bizitzaren inguruko agiri baliotsuak bilduz.